Nik uste ez gaudela oso ohituta legebiltzar honetan garraiolarion iritziak eta entzutera, batez ere batzar nagusietan hartu duzue parte, ezta? Errepideen gaineko eskumen nagusiak aldundien eskuetan daude. Baina, hiru sindikatua gutxi gora bera okeres banago 800 kamioilari autonomo inguru ordezkatzen dituzuenak Hego Euskal Herrian, azken boladan desentetan agertu zarete edabideetan, batez ere peajen inguruan, autobide mantenimendurako bidesari buruzko, zuen iritzia emateko, gaur ere hemen eman duzu horren inguruan. Mugimendu desente egoten ari da gai honen inguruan azken boladan, batez ere Gipuzkoan, zeinetan bi foru arau 2016koa eta 2018koa legez kanpokotzat jo diren epaitegietan, aldundiko gobernuak hartutako bi foru arau horiek diskriminatzaileak zirela ebatzi zuten epaileek. Baina gaur zatozte beste gai batekin lotuta dagoena horrekin ere bai, baina pixkat orokorragoa dena, eta da erregaien prezioaren igoeraren ondoriozko sektorean daukazuen egoera kaskarra azaltzeko eta egoera hori hobetzeko neurriak eskatzeko. Nik uste nahiko neurri zehatzak eskatu dituzuela gaur hemen eta hori eskertzekoa da. Eta ari zarete hau aldarrikatzen gutxienez 2022 honetako martxotik, zeinetan, esan duzuen bezala, lanuzte, Espainiar Estatuko lanuzte horrekin bat egin zenuten, greba harrekin. Gure partetik, badakizue EH Bildun bat egiten dugula zuen kezka gehienekin, zuen kezka nagusiekin, eta hain zuzen ere, zenbait ebazpen proposamen egin ditugu batzar nagusitan azken boladan, gutxienez bi, okeres banago azken urtean, eta gutxi gora bera 6 aldarrikapen eraman ditugu batzar nagusietara. Eta hau errepasatuko dut, ze uste dugu igual gai batzuk bai direla aldundiek bakarrik hartu beharrekoak, baina beste batzuk jaurlaritzak ere parte hartu lezake, zuzenean, zeharka edo aldundiekin batera, ezta? Lehenengo alitzateke EH Bilduren ustez sektorearen garrantzia aitortu egin behar dela, ezta? Garrantzi ekonomiko eta soziala aitortu behar zaizue garraiolari hoi, eta zezuek zarete baintxe bertan gure konsumo eredua mantentzen duzuen azutik. Konsumo eredu horren inguruan asko hitz egin daiteke, segurazki gauzak aldatu beharko lirateke, igual ez ditugu gauzak hain urrutitik ekarri behar, trenetan merkantzia gehiago garraiatu beharko genituzketa bar, baina gaur-gaurkoz daukagun konsumo eredua zuei esker mantentzen da zutik, eta horrek eskatzen du aitortza publiko bat, eta aitortza publiko bat ez modu besterik gabe diskursiboan, baizik eta sektorea laguntzen. Horrekin lotuta, EH Bilduk batzar nagusietan egin duen bigarren aldarrikapena da, autobidetako peajeak ordaintzeko laguntzak uste dut behar duela sektoreak. Zuek gaur argi eta garbi esan dezue peajeen kontra zaudetela, edo gutxienez peajeak beste batzuek ordaindu beharko lituzketela, gure ustez deskontuen bidez sektorea lagundu beharko litzateke, batez ere erabilera maiztasun batetik gora erabiltzen denean. Eta hori izango litzateke Euskal Herriko garraiolariak modu legal batean laguntzeko modu bat gure ustez, Europako zuzentarauekin bat etorriko litzatekena, eta ez lehen aipatu dudan Gipuzko Aldundia saiatu egin zena birritan, ezta? Beraz, diskriminazio positibo bat egin daiteke legearen barruan, eta uste dugu izan daitekela maiztasun erabilera batetik aurrera, esan bezala peajetan deskontu batzuk aplikatuz. Guk ere defendatu duguna izan da, zuek gaur ekarri dezuen beste aldarrikapen bat da, eta da fakturetan agertzea peajeen ekarpena zein den, o peajeen partea, ezta? Uste dugu hor adibidez, bai aldundiek eta baita jaurlaritzak berak enkargatzen duenean garraio zerbitzu bat, bere fakturetan hori erraz erakutsi lezake, eta gure ustez sustatu beharko luke, bestelako bezeroek ere, naiz eta pribatuak izango ditu jaurlaritzak bere modu zeharkakoak hori bultzatzeko eta hori sustatzeko, fakturetan ager dadila, ikus dadila ze ondorioa daukan, zuen, azkenean zuen irabazietan ze ondorio daukan peajeen ordainketak. Beraz, hori iruditzen zaigu garrantzitsua eta hor bat egiten dugu zuen aldarrikapen horrekin.
Laugarren aldarrikapena EH Bilduk defendatu duena, eta uste dut gaur ez dizuedala gehiegi entzun, baina izango zen diru laguntzak flota berritzeko. Uste dugu, azkenean segurtasunagatik eta baita ere ingurumenagatik, nolabait joan behar garela kamioien flota berritzen, Euro 6 araua bete dezaten alik eta kamioi gehien, eta orain ere kontuan izan behar da Euro 7 agindua ere hortxe daukagula, eta galdetu nahi nizueke ea horrek zer nolako keskak sortzen dituen Euro 7 agindu berri hori isurpenen ingurukoa zuen sektorean. Bosgarren proposamena, EH Bildutik ere egin duguna eta horrekin oso lotuta, uste dugu ez bakarrik flota berritzeko laguntzak behar direla, baizik eta gaur egun dagoen flota eguneratuta mantentzeko laguntzak ere behar direla. Eta eskatu dugu lerro berezi bat gurpilak berritzeko. Uste dugu garrantzitsua litzatekela, segurtasunaren izenean, baita ere kutsadura akustikoa hobetzen lagunduko luke neurri horrek, eta uste dugu hor ere Jaurlaritzak zuzenean eman lezakela diru laguntza lerro bat helburu horrekin. Eta azkenik, seigarren eskakizuna guk defendatu duguna sektorea hobetzeko izango zen baita ere zuek gaur aipatu dezuna, eta da ikuskaritzak areagotzea, kontrola handitzea lehia irregularrarekin amaitzeko. Esan dezue, kooperatiba faltsu asko daude, autonomo faltsuekin, subkontratazio ugari, morosidadea, batez ere garraio enpresa handien partetik, eta azkenean dumpinga, gaur aipatu duzu hitza, dumping sozial bat sortzen ari da, lehia desleial bat edo irregular bat, zeinetan presioak jeisteko gurpil zoro batean dagoen sektorea, azkenean autonomoak zareten garraiolariak zarete horren kaltedun nagusiak, ezta? Beraz horrere, uste dugu neurri horretan Jaurlaritzak eskumen zuzena izan beharko lukela. Behar bada, peajeen gaian, aipatu ditugun deskontuetan hor, aldundien eskumenetan sartuko ginateke, eta hori aldundiei dagokie, baina aipatu ditugun beste boste neurriak uste dugu Jaurlaritzak maila batean ala bestean berari dagozkiola. Beraz, uste dugu Jaurlaritzak ere sektorea hobetzeko etxeko lan batzuk dauzkala, esan bezala sektorearen lana eta garrantzia aitortzea, bere fakturetan peajeen kostua argi bereiztea eta sustatzea besteek ere argi bereiz ditzaten, flotak berritzeko diru laguntzatan laguntzea, baita ere gurpilak aldatzeko diru lerro berezi bate abian jartzea, eta azkenik uste dugu ikuskaritzan ere baduela ardura garrantzitsu bat lehia irregularrarekin amaitzeko. Beraz, bat egiten dugu zuen eskakizunekin eta EH Bildutik lanean jarraituko dugu garraiolarion sektorea hobetzeko proposamenak egiten.